Bitartian jungoa, Leintz Gatzagako gatza ikustera. Aupa Joseba, Jon Errasti naiz, gaur Leintz Gatzagako Gatz Museoan gaude, eta 16. mendean eta 18. mendean gatza nola ekoizten zen erakutsiko dizuegu gaur. Torri nirekin. Bueno, orain momentu honetan gaude 16. mendeko dorla. Dorla deitzen da bandeja, gatza non ekoizten dugun gaur egun ere, eta eraikina. Garai horretan, dorlak 8 zeuden banatuta herriko familien artean, eta lanean familia horretako emakumezkoak. Kaiku honetan daukagun ura da 5 iturburuetatik jasotzen dugun gatzura. Eta emakumezkoen lana zen, gatzur hau hartu, dorletara bota, eta ura lurrunduala gatza jaso. Eta hau izango litzake, jasoko luketen gatza. Aurrean daukaguna da 18. mendeko gurpil hidrauliko bat. Hau martxan ipini zuten gatzura goiko eraikinetara bonbeatzeko. Eta nola funtzionatzen du? Olaun errekan, pixka bat gora junezkero, dago presa bat, eta kanal baten bitartez ura lapurtzen diogu eta erabiltzen dugu ur hori errueda mobitu eta gero barriro errekari bueltatzen diogu. Hor behan ikusten dugun hori da aljibea, depositoa bai, eta hortik gurpil hau mugitzen denean eta kate horren bitartez egurrezko tutu horren barrutik igotzen digu beko gatzura goiko kanal honetara. Gatzur horrek dauka 210 gramoko konzentrazioa. Zer dira asko edo gutxi, konparatzera Kantabrikoak, itsasoak adibidez ditu 30 gramo litroko gatz. Eta honek ditu 7 aldiz gehiago. Eta nondik dator gatz hori? Imaginatu behar dugu duela milioika urte, itsasoa Leintz gatzaraino iristen zela, eta garai hortan, beroketa medio, itsaso hori atzeratuz, lurrunduz joan zen, eta gatz pilaketa hori da gaur egun bertako basoetan daukaguna, eta euriurak bertatik filtratzerakoan ekartzen digute 5 iturburu horretara gatzura. Hemen ikusten dituzuna dira gaur egungo dorlak. 21. mendean oraindik dorlatan ekoizten jarraitzen dugu. Ez dagoela ja zuzenarekin, gaur egun baino marian daude dorla hauek, eta ur hori berotzeko erabiltzen dugun egurra da bertako Leintz Gatzagako basoetako egurra. Eta hemengo lana nahiko xamurra da. Gatza irten ala, jaso, eta horrelaxe. Izten dugu bertan 24 orduz daukan ur hori galtzen jundain, eta gero sala batera pasatzen dugu deshumidifikadore batekin, baina guztiz zikatu eta gero enbotatzeko. Ikusi dugu gatza nola ekoizten dugun hemen, eta gero gatz horrekin egiten duguna da bote desberdinetan sartu eta merkaturatzeko. Hau izango litzake gatz txuria, bera bakarrik. Eta gero nahazten ditugu espezie ezberdinakin. Hau izango litzake kurriakin. Hau haragi txuriarentzako. Dauka laurela, romerua, salbia eta yerbaluiza. Hau izango litzake arraiantzako. Daukala perejila eta estragoia. Hau da arane, Ibarrako baserri batekin elkarlanean egiten dugun lan bat, Eurak Ibarrako gindila heltzen uzten dute, piperrautza egin eta gure gatzarekin nahaztu. Eta hau izango litzake elkarlanean egineko beste lan bat, Mendaroko txokolatea Leintz Gatzagako gatzarekin. Eta nahi baldin baduzu, probatzeko ere badago.